Urte hartan junginen otsailean Suedira, oporreta, bisitan, lagun baten bisitan, eta han pentsatu genuen, han erabaki genuen, udaran interraila egin behar dugu. Justo 10 urtea urten, 2003an ingenun, 19 urte genituna, hori da. Ez, orde bai gehozon adin muga. Orduntzela 26 urte bitarte interrailiteko merkio zela, ordun genitun 24-23 urte, eta esan genuen, lehen bailein inber dugu bestela juston dirutza batu behar dugu. Jonginen 5 mutiko, Oiartzuarrak, adin berekuk eta hilabete osoko. Gure helburua zen Kroaziara iristea, udara zen eta eguzkia nahi genuen. Gutxi gora erako rekorrido bat genuen ja planifikatua hemendikan, eta iritsi, kanpina bilatu, herria ikusi, loin, eta gero segun ze herri edo hiri zen, hor gehatu egun pare bat hiru, inguruak ikusi, edo bestela tren hartu eta mutxu. Abiatu ginen Mediterraneora, Frantzira, Marsellara eta helburua zen Mediterraneoko kostatikan, Kroaziara iristea. Gutxi gora bera markatu genuen, noa iritsi nahi genuen eta nondik pasa nahi genuen, baina ez genuen ezer lotua. Pixkat egunien bertan juten ginen erabakitzen zenbat egun gelituko ginen toki batian. Ostalan bertan hartzen genuen horrengo loiteko tokiat. Hasi Frantzitik, Belgikara, Holandara pasa, Alemanira, hor lagun bat genuen Bremenen, Erasmusen, eta Bremenetik aprobetxatu genuen trena hartu, trena ferri batian sartzen zen, Dinamarkara, gero berriz Alemanira bueltatu, Berlin, Munich, buelta inola goitikan pixka beraldea. Egun batean genuen Ljubljanan afaldu, Eslovenian, Venezian goxaldu, Genovan bazkaldu eta afaltzeko nizan ginen, eta zen, hoi hartzun digo nostira autobus hartzeak pereza gehiago ematen du. Austriara sartu, han ginen Innsbruck, Viena eta Salzburgo, eta gohandik Suiza, Rin, Berna eta gero Alemanitikan, Marsellara eguzki pixkat hartzea. Txuiak ginen eta... Azken egunak genuen trote guztiak inta pixkat lasai otea kostara, Marsella ingurura, eta hor 3 egun edo ginen lasai. Ondartza inguruan, hegoaldi ona, bainuak, hor lasai ondo. Ze jendekin, ze anekdota pasako izkizun, eta pixkat, ez jakintasun edo misterio horrek ematen edo zein bidaietan izan posible duen gauza bada, bino.
Jo, bueno, Bai, baina badakat zerbait, ez dakit nik esplikatzen zer den, baina badu bai bere xarma, bai igual da garraio bide bezalare askotan erabiltzen ez zuen zerbait da, ez dakit zer den egia esan minon. ja. Place I've never seen before. And everyone around us staring at the sign behind us. A hypnotizing slideshow. The pockets full of gold that close. Kuriosoa izan zen ere bai, esnatu ginen, kanpin batean ginen, esnatu, eta jende guztia izen pintura potiak zituzten utziak kanpineko jendiak, eta krestak iten eta hola. Eta guzan genuen, bueno, hemen ohitura bada gure bai. Hartu, eskua sartu potian, eta venga, krestain. Geho batzuk hilia harrapatu berri izan zuten, etzelako kentzen. Esan zigute kentzen. You control the money, but how we got the power, honey? We know how to please you. Satisfy my needs, you please. Satisfy my needs, you please. Come on if you hurry. Negen jun Italitikan, oida, Italiara jun ginen, eta negen jun Genovara. Bino, karo, bueno, jun ginen, nun ginen? Marsellan. Marsellan ginen, eta hor tren estazioko tipuak santzigun Genef, esan zigun, ez? Orduan, bueno, gu Genova esango genion, eta Irakurri genuen Oida. Genef, pentsatu genuen frantsesez Genef, Genova zela. oida, Beak eta esan gaina, zigun Genef la Suisse, eta oida, gutxi eta genuen. Mino, bai, tiponek, geografia ez daki asko, gaina pentsatu genuen. Bai. Eta, bueno, baietz, hartu genitun biletiak, eta, bueno, bizkin batea jun ginen, eta betu genuen, bezak, mapa bat, Bai. bueno, mapa hukeko genuen, eta betuta, bai, bazon, Arrazoi zuen, bai, pixka. arrazoi zuen. Eta Ginebrara joan ginen. Berez, bueno, jun behar ginen aldatza biletia, minio kriston kolazon, zen genuen, bueno, bira. Bai, Jungo gaz zehara, eta listo. Lived for Friday night, a shadow in the light of Sunday, 'cause he's lost his faith. He's tired of it. Egia esan ez genuen, jende asko topatu baitare interrailiten ez Ez. zela hola... Jendea ikusi genuen, bai, trenian, eta bai, hola. baina ez gehiegi, ez? Ez. Eta gu pixkat antisoziableak izan ginen. Bai, pixka Aitortu bat, behar dugu. mundu guztia esaten zuen, jende pila bat izautuko zute, ikusko zute. Gu pixka gure bolara joan ginen. Bai, When you push your friends away. Aietu festa bada, osea, karrozakin eta egiten zena, 1000 bat persona hola juntatzen zin, hoi berrinean izan dut zen, eta gu aietuta ez zen, ekin torrun parranda. Eta batzen hori, presun banderolakin atekin nora parranda, eta esageratua zenbat euskaldun. Osea, hola onginen firma biltzen eta hola, eta hogeita mar bato, Bai, aixa. Jende Bai, pila. bai, esageratua. He has within. Loneliness is walking with disgrace. Everything's the same. A quiet day. The guilt has just in now. He's filled the void. He's got inside so lost. Bai, osea, nik uste viajea Kriston gustatu ezkeo esperientzia. eta... Hola, bai, eta merke viajatu nahi izan ezkeo, nik guan ez dakit nola din prezio, bino, ba, aukera polita dela. Bai, oso merke, hizkuntzangatik beldurrik ez ziukitzia, osea, dakigun ingles pixarrakin Eta eta motakoin, gaztelerakin, egia esan gaztelerakin Europan oso deuse, gutxi, baina bai. bueno, moldatzen za, osea, keinuka badare, beti Bai. baten bat bakina zure hizkuntzaro, osea, bai, bai. Friends away. You feel sorry for yourself. You feel sorry. Nik uste dut dena bentajak jula, osea, nik bentsat Bai. oso recuerdona dut, eta nik bentsat denioak esango jendea idudatzeko, eta gaina aukera guztiak zu azkenean Europa guztia hartzen du, orduan eguzkian nahi balin bazu, badakazu aukera juteko. Iparraldea jo nahi bazu, baita ere emate izu aukera, orduan azkenean zu jartzen jozu zure viajea zuk antolatzen, Bai. ez dakit.